Beitu, zure interventzioan hitz egin duzu eskola 2.0 eta Carlosek ere hitz egin digu natibo digitalak, emigrante digitalak. Que probablemente algunos conoceréis, un autor americano que se llama Prensky, que tuvo, digamos, la fortuna, la afortunada idea de crear una metáfora, que es la metáfora de los emigrantes y los nativos digitales. Esto ha hecho bastante fortuna y habla un poco de la idea de que, bueno, muchos de los profesores somos emigrantes digitales porque emigramos del libro de texto a los ordenadores. Y algunos con peor o mejor fortuna como los emigrantes, ¿no? Pues uno se integra o no se integra con peor fortuna eso de las nuevas tecnologías. Pero luego existen los nativos digitales. Los nativos digitales son personas que nacen, crecen, casi se reproducen con pantallas. Bueno, bani emigrantea izango naz, natiboa ez, pentsu ez. Eta lehen izan duten moduan, ez, egon garenean hor, nik uste dut, honek proiektu berriak edo mundu berri honetan, ba, irakasleok ikasten joan behar garela. Beia, ikasketa horrek ez direla kanpoti datozen formazioak, hemen hitz egiten dugun amaran, ez da, formazioa gure artean egiten da. Eta arte horretan parte hartu behar dute ikasleak, gurasoak, familiak, komunitate guztiak, ez? Eta gure esperientziatik, ba, eskola 2.0 famoso hori dela, eta basko eta asko, ba, egon dira itxaroten formazio hori, ba, nok ekarriko duen, nontik etorriko den, zelan izango den, gai izango bagara ikasteko, eta igual irakasleon ardura gurea, adin honetako jendeana hori izan da. Eta nabaritu duguna da gauza argi-argi bat, ez da? Noski, prestatu behar izan gara, jakin behar izan dugu arratoia zelan erabili, baina egia da ikasleek lagundu gaituela, pila bat horretan, eta hori da oso importantea, baina horretarako, noski, irakasleo zabalik egon behar gara, esparrua zabalik uki behar dugu, eta gauza berriek hartzeko gogoagaz, ilusioaz eta ikasteko, ez da? Ze, egunero ikasten ditugu gauza berriak. Orain begira, ikasten gaude, entrevista aurrera egiten, bueno, ba, horrela. Jarrerak oso importantea dira. Jarrera dire, beharrezkoak. Eta gure irakasleen arteko lana eta ikasleen arteko lana eurekin dekozunea, ez da? Nik umeekin hitz egiten dutenean eta erantzatea dut, lehena pertsona izan behar da. Eta nik uste dut hori dela importantea erakustea, nola izan behar den pertsona eta gu ere jakitzea. Eta hor, erlazio horretan lortuko dugula uste dut. Eta ziur nago, etorkizunera begira, sistema honek orain jardunaldi honekin eta indartu egin dugu zela, bai ikastetxe barruan, eta bai ere, ba, apurbe zabaldu gara, ez da? Da orain dik jarraitu behar dugu zabaltzen, zen ikuste dut ez dozkuela orain dik asko ezagutzen jendeak, eta ezagutu egin behar gaitu, laze 40 urte, eta orain dik ez ezagutu bat, apurbe turista da, orduen horri biliko gara, jotak eta jarraituko dugu ilusioaz, kogoaz, eta aurrera, bai? Aurrera. Konforme gaude?